Banoi ikusten da. Jode, da esatea, ez jokoen, etxak jo nortzu izan bet, eta nigu izan beti topetia. Eta gero, barreri kendu zan, dana, amaitu zan, trena eta amaitu logot, irogota magustien amaitu zan, berazion irogota magustien. Da, gero, zede, ni eskondu nuitzen, da, gero, pentsa gehiun, gursera juetie, viajien, Andri eta Bilo. Da, amak esan gure izen, ebanue. Da, Andri eta Bilo jun ginen, gursera. Da, gursien, haiek gutxe esan, campo de contratación. Da, lapida bako txaga ikusteko, azte bete bio. Egun biro, bentset. Da, zanutzen, guzan elixara. Da, elixara jonitzen. Da, elixan parrokue. Da, parrokua segun itzen, da, egon zin, errepubizio batzuk berak zeusten zorrontzakue. Da, bate, arpi izun izinetan da. Da, eurekin egon ginen berbetan, hauxe pazten jaku, da, gure jakitie, hau direzio nundegoen hau etxio. Parrokupe bai, lagunduzkun, etxe-eraino. Da, etxien urteuzkun andrabatek. Andraba magie, eta ni frantzez bastante proiektu, burutzen da, bastante politia da, handik Europatik bilbilitzen dute, beti frantzez da, orduan, ja, aztute deket, Andrie, dala frantzez egitea, da, nik elurtzen dutzen, da, esan dutzen, azkenien parroko izan dutzen, parroko erdeaz daki, da, esan dutzen, honek erdeaz daki, da, esan dutzen, zuk erdeaz dakizu, da, zeusten bai, Andriek, igertzen jatzu, zuri ere frantzeza ez dago, da, bai badakit, da zer izen zan, izen zan formala, gizona, haikik intendentziatik urtetaren, gauzak hartzen, intendentiak urtetan, azabezan ogiziek eta errekeue, bia hemen iztabezan kartak. Eta ere kartak beren alabi ibitu dezan, zura mai, beren alabi ibitu dezan. Da gurixaben alabi ekartie. Karo, da karo esaten da, alabi gurixaben ara ekartie, gero bizimuduan ekiko, hemen pasau. Udaletxiek eta elixiek etzin izten. Emotut izan, hau iso franko etorri da, hau iso franko egemon da. Beha zema bautadu ez, hon iso bakarrik, behitzitzen kartia, kartia apurtu guia, lehidut apurtu gu. Eta Andrak ezaban esan, berak ezaban hartu inungo kartarik, ez da? Sekule bez. Hemen dibialdutako nik esan dutzen iama gintza esan da, zeustun sekule ezabaz hartu kartarik. Kasarratxu número 5 guruz. Da, gero esan dutzen, zuk badakizu nondik nola konzan gero amendik urta benien da, zeustun bai. Amistadi enduizekin hain beraz, amistadiero, ez da? Da, konzan Mauleonera, zeusten. Da, Mauleonen handik gero ezkerri dutzen doizela Normandiara. Da, Normandian, handipe bai, etxurie, kartan matero etxurien da, han bizi izan etxurie, Normandian. Ez dakit herri ezamen ezabezan.